Kaixo, 165. orrialdean gaude, eta ikusiko deguna izango da korronte baten gaineko indar magnetikoa. Bale, orain arte ikusi deguna izan da, karga baten gainean eragiten duen indarra dela F berdin Q V produktu vektoriala bider B. Kasu honetan, karga bakar bat eduki beharrean daukaguna da korronte bat, bale? Orduan, hartzen baldin badegu zati txiki bat, izango deguna, izango da diferentzial Q karga bat. Horren gainean, eragingo duen indarra, izango da diferentzial F bat, magnetikoa, eta hau izango da diferentzial Q, bider abiadura, produktu vektoriala B. Hemen daukazue irudia, hemen jarraitzen ari naiz hauxe bera. Fijatzen baldin bazaret, hemen egiten du aldaketa de diferentzial Q berdin I diferentzial T. Nola egiten du horre? Gogoratu, korronte baten intentsitatea dela diferentzial Q denborarekiko. Pues egin duena da diferentzial Q kanporatu eta hemen ordezkatu. Bestetik, badakigu, abiadura, baldin badaukagu olako erabade bat, izango dela diferentzial L denborarekiko. Bale? Orduan, bi hauek ordezkatzen ditugu hemen, eta daukaguna da diferentzial indar magnetikoa, izango dela I, bider diferentzial T, bider diferentzial L denborarekiko. Orain definituko dugu L hori nolakoa den. Bale? Eta produktu vektoriala B. Bi hauek simplifikatzen ditugu eta egongo ginateke hemen. Bale? Hemen, puntu horretan. Orduan, daukaguna momentuz da diferentzial indar magnetikoa dela berdin I bider diferentzial L vektorial B. Orduan, hartzen baldin badegu diferentzial L guztiak, diferentzial M hau da integratzen baldin badegu, izango deguna, izango da F magnetikoa, izango dela I bider L vektorea, orain ikusiko dugu zein den, vektorial B. Bale, L vektorea, L vektorearen modulua badakigu zein den, eta norabidea ariarena izango da, eta noranzkoa intentsitatearena. Horrela, daukaguna da indar magnetikoa, berdin I bider L vektorea vektorial B. Kasu honetan, irudikatu digutek perpendikularrak direla, bale? Baina egiten baldin badu intentsitate edo kable horrek egiten baldin badu olako angelua, bartuko dugu kontuan sinu alfa. Indarraren moduloa eta guzti hori eta norabidea eta noranzkoa honekin kalkulatzen dugu. Baina guk ikusteko zer egin behar dugu, beti bezala. Eskubiko eskua, egiten dugu L vektorea, kasu honetan litzateke horrela doala, hemen daukagu B sartzen dela gure paperean, orduan egingo genuke hau, baina horrela, eta eskuekin hau, orduan erpuruak markatzen digu abiadura. Zuek egin eskuarekin eta egiaztatu F hau zuzena dela. Ez dut komentatu, eta importantea da, indar honetan zehaztu behar dugu zein den intentsitatea eta zein den B. Hau da, honekin esan nahi detena da, intentsitate hau da indarra jasaten duen kablearena. Bale? Orduan, esan dezagun, badagoela eremu magnetiko azpi bat, eta honek sortarazten du intentsitate bi daukan arian indar magnetiko bat. Hau litzateke lehenengoak bigarrenari egiten diona. Orain, ariketetan ikusiko duzu importantea dela. Zeren izango ditugu bi kable eta ikusi beharko dugu kable honek zenolako indarra egiten dion honi eta alderantziz eta kable honek besteari egiten dion indarra. Bale? Gero, ikusiko dugu bi hauek
Azken finean, honek honi egiten dion indarra eta beste honek honi egiten dion indarra Newtonen hirugarren legea betetzen dutela. Hau da, modulo berdina izango dute, norabide berdina, baina kontrako norantzkoa. Hau da, orokorrean, esango genuke, FM, I korronteak, J korronteari egiten diona, izango dela, I, J, bider L, J-arena, noski, produktu vektoriala, B, I. Hau da, B, I, hau da, I korronteak, J-ari egiten diona. Eta orain begiratuko ditugu hainbat ariketa. Beti bezala mesedez, jarraitu nik esandako ordena, bale? Venga, gero arte!